Kaixo, zemuz geha. Gai berezi xamarra da. Baten benetako nahiek eta benetako egine berie eta emaitzak alde gehiago nire burun jarrite, nire nahiek, nire eguneroko egine eta ze emaitza jaso dituten gaur artekoek bat aldatoskit, zelan ikustezu hori, ze moduz ikustezu hori, zeure buruengan, Euskal Herriek ze moduz ikusi beharko luke herri bat baldin bagara, berri bat, nazio bat, danak bat, Vatikano guke bat, bat algea. Zenbatainoko gea bat nahi hortakuek, eta zenbatainoko zer egiten dugu bat izateko, bat izatie baldaukegu, nire ustez bat izaten asmatzen degunien, dana aldatzen hasikoa. Eta bat izateko bide hortan, bat izaten nahi horrei bidea aurkitzen hasten dan talde txikile izen arren, arek izango etorkizune. Eta bestela, gizartik ezpalun etorkizune, behaile behintzet jabetuko die, bizitzie gertatzen, tokatzen aizaien, momentu horren berri jakingo dute. Besteak ez dute jakingo. Jende gehiena menpekotasunez bizi da. Eta menpekotasunez, esatet, biziko kontu asko arazotzat bizi ditula. Eta ongi izateko ere berditunak ez die ongi izateko bizikitan behaien menpe bizi da, ez? Zaletasun okerrakin zangoen duke. Da orduan, bide oker batek ematen du bat oker egotea, da oker bizitza. Eta herrien nola ongoa ba, okerrez edo menpekotasunez beteta daun herritarrakin, herri libre bat nola izangoa ba, ezin du izen. Orduan, hor beste jabetzen berdu menpekotasunek eta talde menpekotasune esango nukerek. Ze talde eta inaiz ni, nire inderrak botatzen eta benetan ezertako baliorik topatu gabe. Ustezko balio batzutan bai ez, fugulien adibidez, kiroletan zenbat inder botatzen den ez, jabetzea irizte algea, ni batzuk ikusten ditut, asko egiten dutenak, jabetzen die neurri handi baten bizilen nola doazten eta zeiten nahi dien. Ni neure kiroleta edo esango nuke gorputz ariketara emana naiz eta ematen naiz eta badakit berreskuala gorputzekin bizi naiz ni bizi honetan. Baino herri bat osatzeko berda beste atal askotan ere menpekotasunik gabe pixka bat sendoagoko jokabidetan egon. Eta hori topatzen den neurrien bat iteko elkarrekin, ez? Joera hobe baten egon gogea. Eta bat iteko ez dago norbaiten aurka egon berrik gehiago da. Galdu ite deu aurkan jardutakoen zerbaiten aurka jardutakoen galdu ite deu geure artekue eta zertako gauden benetan. Euskal Herrioi gertazako azkenengo 50 urte hauetan. Petatzen duen, petzatzen zuten, nik nulago petzatzen nula, baina jokabide benetan mini emateko jokabidiekin, jakin berdu, mini emateko jokabideek aukeratzezin,
bestiei mine emateko. Pentsa ez horrek nunbaitea emango gaitula. Nola emango gaitu. Inozotasunea gehiago, menpekotasunezko eta talde zaletasun faltzu baten oinarritute egotea aurkako jokabidetan, egon berrien bat iziko jokabidetan eta benetan loratu gurie, ez. Eta hori oin, zaila da, ni itxidenen ezen kontu betaz ere, ohartzie zaila asko, ere? Segunduke maila berenetakoa dela menpekotasun egin ohartu gabe, biharango bada taldietan oinarritute zaletasun batzukin bandue, banderizue, bandu honetan alderdiek. Alderdi aldi garrantzitsu edo alderdien mezuek eta bidiek die garrantzitsuek. Bere izen baldakigu alderdi batek dioen, bi alderdik gauze berdine esan, eta batzu daude alderdi baten alde eta besti alderdien alde. Nun sartzea hori? Bi hori die ezakintasunin egoteko lekuk. Eta hori landuz gabiltza gure herri honetan alderdiek hori landu zaidie eta administrazioare norrek hartzen duen da ez duen hartzen gora beran hori landu zaidie herri bezala. Gero ekonomikamente izango du kanpoko eta hemengo eta jokoietan ezer ez dute eragitzen garun gauze gutxi eta bihurtuta daude geure inozotasune gordetzeko neurrietan. Galdute. Horretaz, ohartu berra dago eta zentzu pixketeko bidien zartu. Zentzu ezin da. Herri bat osa berdeule. Bat izen berdeule. Bat izeteko elkarri libertadi ematia, askatasun bat ematia ez, jokabidetan, aukeratan, danien, baleko izen berdeuleko. Alderri batek egiten ezin berdu aukera bat ipini. Bere taldiek, besti, baina bakutsi izan berdu dira, aukerazak honen erutzakena, jakin berdek. Herri inozukin eta botu bildute, ez dago. Hemen jakin berdu jendiek aukeratzen ikasti berdu. Jende berdu jakintzu, bestela, jai. Eta jakintzu hortan dago, eskoliek baztertuta ekena, gure euskaltzaliek haide izaten euskeraz inberdala bere umiei eta eskolan eta bestien eta dirupilo gastatzen. Baina zergatik eta zertako euskeraz erantzuten ez dute asmatzen zertako euskeraz. Hobe ez da fuglin ibiltzien. Hobe ez da saskibaloie, hobe ez da mendilen korrika ibiltzien. Hortako ez da bernik euskeraik. Bai, kurrin emateko burun ipinite, o kamisetan, taldie. Baina talde bateko izetie besterik gabe, atletik eta reala azkego hortxe. Kanpoko jokalaiek ezartzen nahi dira, eta besti, euskera zitzen berrik ez di talde euskaldunaik. Eta alare, baina taldie eta, real sociedad, eta besti horiz, nola esan kantun, del futbol español, bukatzen kantuaren, gero kendu intzuten da abar, taldiek gordetzen, eta bai, eta itxuri gorde, eta abar, eta... Noa itxiko hola, ez da, ohartu beren gaude lehentasun batzukin, eta zentzudun bide baten jarri, bat iteko erreia bat, eta zeatik inberdau bat euskara erreia. Euskari gordetzeko. Euskariekin maila handutena da ohartzie, euskari dala gizadilek bizile nola kuedan irudikau eta egoki bizitzeko tresnia dala. Hizkuntzi da hori. Hizkuntza dana nola apurtuta dauden eta berriz ere osaute eta da faltzokei honetan, mundu faltzo guzti honek hori hortxe ikusten da, euskarik erakusten du hori, baina hortako ere zein berda. Zentzutun pixkei jarri, gure euskaltzaliek
dana kontuten izen, zene ezautzen ditu, Baltasar de Txabe, Milita Xeiren gu, Milita Xeiren inatazan liburu, zene ezautzen ditu, Larramendi, Astarloa, zertako balio digute, ez alde balio. Euskaldun, antzinako Euskaldun ez digu balio? Axular. Zertako? Liburu eta jenokitzeko, pinite liburu. Eta esateko, gu taldie, gu geure banderiak egu, geure horren alde gaute gea, zertako balio barik. Hortaz jabetu, berdeu? Zergatik euskeraz, euskeri alako guen jai baino garantzitzu. Eta guen jai baino garantzitzu balin bada. Guen jainen, zen nore uste dio bere artelana ipintzen. Nik, jongo naiz, indituten zea, eurrezko ze batzuk ditut, haitxekin jongo naiz da, esposizio ipiniko, ezi kalea. Ni bai? Eta gure Euskal Herrien, guen jain baino museo bihurtzen nahi da, baina da, ondare bat, ondarretan da ona, izentzanetiken, euskerike eta euskaldun izentzanetiken. Azkenengo ondarreta iritsite gauden hontan, edo norri usten diogu bere artelana ipintzen eta egiten, eta ontxe, pentsatzen dugu, gure museo hontan eoze gauzein lehikela edo ze lekutetik, eta hortako ze euskera zertako ingo dugu hortaz. Petatzen manimo dugu gaina gizartiek eozera eta bizitzi da, ozein dugu dana galtzen egia. Dana. Benetan bat ginena galtzen dihue, eta bihurtuko gea, erderazko nora ezean dagoen harrapari bat. Eta ja, horra iritsite gaude, hortan dago, jende gehiena, naiz de diamante eta urriek izen gure estarrien, eta baino burue dakeu zerrautzen beteta. Eta hori aldatzen ez deune horretzen, hola jongo gea, eta igual apurtu bukakoa, oin gehiena usteldu ingoa, mundua usteldu ingoa, usteldu da, eta ja. Gerra bestia espalitiken, eta grano handi batzu bezala sortzei, eta lertu ditei, eta jende gehiena gaina, uste nahiko izan detela. Nahi dunek jaso, eta baliarri bali mazako, ondo. Eta bestela, palarrea, ondo debile.